Urte asko daramatzagu elkarrekin bidaiatzen, baina urtengoa urte berezia izan da. Hau da hau. Behin ere erabat geldirik egonez bagara ere, bakarrik bidaiatu dugu, inoiz ez bezala. Konpainia bat garen arren, gure autobusak hutsik ibili dira. Baina zure konfiantzari esker, zure leialtasunari esker, berriro elkarrekin ari gara bidaiatzen. Berriro eramaten zaitugu joan nahi duzun tokira. Eta hori da gehien nahi duguna. Gure bidaietan gurekin joan zaitezen. Hasiko den urte hau, dudarik gabe, hobea izango da eta. Eskerrik asko gurekin joateagatik. Zorionak eta urte berri on.